Eusko Jaurlaritzak neguko bidezaintza planaren fase operatibo aktibatu du. Euskadin abisu horia dago aktibatuta gaur elur arriskuagatik eta arratsaldean elur maila 600-700 metrora jaitsi daiteke eta gauean berriz 400 metrotara. Bihar egun osorako alerta laranja ezarri da, 300 eta 400 metroan bota baitezake elurra eta zenbait lekutan baita beherago ere. Ondorioz, neguko bidezaintza planaren jarraipen eta informazio fasea aktibatu da. Kostaldean, Kazkabar erauntziak izango dira eta 400 metro inguruan kokatuko da elur maila iluntzetik aurrera. Ostegun arratsaldera arte, gutxienez, hotza izango da nagusi. Bihar posible da elur pizka bat ikustea, baina ez da orokorrean ez du botako. Bihar kostaldean bai ikusiko dugu, eta gaur bai ikusiko dugu txingorra. Eta txingorra oso arriskutsua da, batez ere, hori abiadura handia, daramagunean, autoan edo kotxe batean. Kontuz, batez ere kostaldean txingorrekin. Bihar oso egun hotza izango da. Orokorrean 400 metrotik gora elurra izango da. Laster helduko diogu eguraldiak dakartzan berriei, lehenago baina baditugu bestelako lerroburu batzuk. Nafarroako medikuen sindikatuak atera du batetik Gaia plazara. Greba egiteko asmoa adierazi eta administrazioari helarazi dizkion eskeen artean medikuak soilik arlo publikoan jardutera behartzen dituen esklusibotasuna bertan behera uzteko eskea dago. Santos Indurain Osasun Kontseilariak medikuen aldarriak aintzat hartzen ari direla onartu du eta ez du atzera bota puntu hori. Osakidetzan aurrez emana zaie bi sareetan batera jarduteko era medikuei, baina mahai gainean dago han ere aldatzeko eskea, justu kontrako norabidean. Elkarrekin Podemosek berriz, esklusibotasuna esartzeko proposamen bat eraman du, hain zuzen ere Eusko Legebiltzarrera. Osasuneko langileen esklusibotasunaren bueltakoak aipatuta, osasun arloko gaiekin jarraiki, COVID-19aren egungo egoera sakon ezagutzeko Miren Basaras mikrobiologoa gonbidatu dugu gaur eguerdiko magazinera, besteak beste maskararen erabilerari heldu dio Basarasek. Elkarrizketa oso aia da, 11 puntu eusatarian duzue ikusgai. Leku jende asko pilatzen den lekuetan, gaizki aireztatuta dauden lekuetan, eta bar, komeni da momentuz jarraitzea maskarak erabiltzea, ezta? Baina hori hasieratik genekien, ezta? Arrisku bat dagoelako, eta arrisku hori baita ere pertsonaren arabera, bere egoeraren arabera, esan nahi dut bere egoera immunearen arabera, osasuna egoeraren arabera, baloratu beharko du, ea benetan erabili behar duen ala ez, ezta? Esan bezala leku edo leku horietan non jende asko pilatzen den eta non aireztapena txarra den. Eta ekonomian uste baino bilakaera hobea izan zuen barne produktu gordinak urteko azken hiruhilekoan, naiz eta uztaiaz geroztik jarduera ekonomikoak balaztari sakatu dion, moteltzea ez da inbeste nabaritu urteko azken hiruhilekoan eta BPGA uztailetik irailera bitartean baino 3/10 azkarrago handitu da. Atzo Eustatek urteko hazkundearen datu aurreratua eman zuen, naiz eta oraindik behin-behinekoa izan, Eusko Jaurlaritzak egindako aurreikuspenaren pare geratu zen 2022ko hazkundea, BPGA 4,3 handitu zen. Eta lan gatazketan Bizkaiko metalgintzako lan hitzarmenaren negoziazioa geldirik egonda azken asteotan, izan ere, ituna negoziatzeko mahaia benduaren 21ean bildu zen azkeneko aldiz. Eta adostasunik gabe amaitu zuten bilera hori. Negoziazioan aurrera pauso bat eman nahian, Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek Eusko Jaurlaritzako lan eta enplegu sailari bitartekaritza lanak egiteko eskatu zioten joan den astean. Patronalak ere onartu zuen bitartekaritza. Hori dela eta atzo batu ziren lehen aldiz, 3 aldeak. Ondirik ez, gaurko bileraren inguruan, 23ko bilerara alde guztiak baieztatu dugu gure asistentzia, eta zentzu horretan behintzat bide bat irekita dago mai batean jesartzeko. Hori dela eta guk gure negoziatzeko borondatea azaldu dugu,
baina baita ere argi daukagu patronalari tokatzen zaiola mugitzea. Nolabait patronalak bere jarrera aldatzea, bere tinkotasuna eta bere itxiera aldatzeko, negoziazioari bidea zabaltzeko nolabait eta korapiloa askatzen. Eusko Jaurlaritzak energia berriztagarrien inguruan dauden nobedadeak jakinarazi ditu Arantza Tapia ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumeneko sailburuaren bidez. Aurreratuen dauden bi proiektu eolikoak, Labrazakoa eta Azazetakoa dira, biak Araban. Lehenak aldeko adierazpena jaso du ingurumen inpaktuari dagokionez eta berehala emango diote bigarrenari. Tapiak esan du 2024 amaierarako edo 2025 hasierarako hasita egongo direla errotak eraikitzeko lanak. 2024aren bukaera 2025 hasierarako bien obrak martxan lirateke. Aipatzen nuen Labrazakoa zerbait aurrerago doala, plan berezia dagoeneko esposizio publikoan dagoelako, baina baita ere bestea Azazetakoa ere espero dugu izatea. Beraz, gutxi gora bera epe horiek manejatzen ditugu. Horrek esan nahi du, prozesu luzea izaten dela administratiboa, behin baino gehiagotan entzun didazue, baina badoa. Bestaldetik, martxoaren 3ko zentroa sortzeko epea luzatu dute biktimek eskatuta. Elkarte memorialistek denbora gehiago eskatu dute oroimenezkoaren fundazioa sortzeko estatutuei ekarpenak egiteko. EH Bilduk salatu du EAJ eta PSE bizkar ematen ari zaizkiela biktimei. Euren ahotsa aintzat hartua izateko eta ekarpenak egiteko denbora gehiago eskatu zuten eta azkenean izango dute. 1976ko martxoaren 3an izan ziren gertakariak gogoratzeko Gasteizen eraikitzekoa den oroimenezkoaren fundazioaren estatutuak atzo ziren onartzekoak Gasteizko udaleko gizarte politiketako batzordean, baina atzeratu egin zuten bozketa. Izan ere, elkarte memorialistei joan den astean jakinarazi zieten 3 egun baino ez zituztela txostenari ekarpenak egiteko. Eta larunbatean Sadarreko Armailetan gazte koordinakunde sozialistako kideek pankarta bat erakutsi zuten hainbat minutuz eta hori ikusita baimenik ez zuten ikur guztiak kentzeko agindua eman zuen Espainiako poliziaren koordinatzaileak estadioko segurtasun indarren buruak. Beste batzuen artean eskegita zeuden ikurrin bat eta Nafarroako bandera bat kentzera joan ziren agenteak, txistuak eta protestak eragin zituen horrek eta azkenean ikurrak erakutsi ahal izan ziren. Darko Brasanak jokalariari kamiseta eskatzeko aur batek zuen pankarta kentzen ere saiatu ziren. Eneko Konpain CHUko Konstituzio Zuzenbideko irakasleak jarri zituenan ikurrina eta Nafarroako bandera eta gaurkoan gurekin egonda. Segurtasun guardiak esan zidan ezin nintzela pasa Euskal Herriko armarria zuen bandera batekin dela eskandalo bat ez dagoena nondik hartu, ez? Azkenean poliziarekin eta beraiekin diskutitzen lortu nuen pasatzea. Baina sorpresa izan zen, behin eskegita banderak berriz ere etorri zirela, exigitu zidaten kentzeko nik uko egin nio. Orduan, haiek oso modu zabarrean kendu zituzten, arbitrariotasun osoz, inolako lege oinarririk gabe, nahi zutena eginez. Eta beraien arabera behintzat, klubaren aginduz. Patronalak eta Bizkaiko metalgintzako sindikatuak hilaren 23an elkartuko dira berriz. Bi aldeek beren proposamenak azaldu dizkiete Jaurlaritzari eta hark zehaztu du hurrengo hitzordua. Elak nabarmendu duen mobilizazioak direla lanituna lortzeko modurik onena. Eusko Jaurlaritza bitartekaria izan da lehendabiziko aldiz eseri dira FEDEM eta sindikatuak Bizkaiko metalgintzako lan hitzarmena negoziatzeko. Lehen hartu emanean ez da aparteko aurrera pausurik egon. Hori bai, Jaurlaritzak egindako proposamena bi aldeek onartu dute. Hau da, hilaren 23an berriro batzartzea. Berri handirik ez, gaurko bileraren inguruan, 23ko bilerara alde guztiak baieztatu dugu gure asistentzia
eta zentzu horretan behintzat bide bat irekita dago mai batean jesartzeko. Elena Pérez Barredo laneko sailburuordeak sindikatuen eta patronalaren proposamenak entzun zituen. Izan ere, alde bakoitzak bere eskaerak jarri zituen mahai gainean. Non alde bakoitza bere proposamenak jarri dituen mahai gainean. Abenduaren 21 azkenekoz bildu zen Bizkaiko metalgintzako negoziazio mahai ofiziala eta adostasunik gabe bukatu zen. Hala lan gatazkan konponbidea bilatzeko asmoz, Jaurlaritzaren bitartekaritza eskatu zuten Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek eta patronalak onartu zuen. ELA sindikatua ere bertan izan da, naiz eta bere ustez, bilerak negoziazio mahai ofizialean egin behar diren. Horrez gain, ELAren iritziz, hitzarmen duina lortzeko modurik onena mobilizazioak dira. Bide egokiena, greba egun gehiago konbokatzea eta mobilizazio gehiago aurrera eramatea. Edo nolare sindikatuek espero dute patronalak nora bidez aldatzea. Nolabai patronalak bere jarrera aldatzea, bere tinkotasuna eta bere itxiera aldatzeko, negoziazioari bidea zabaltzeko nolabait eta korapiloa askatzeko, ezta? Urte bete baino gehiago luzetuta, 56.000 langileri eragiten dien ituna berritzeko negoziazioa. Ordutik, 20 bilera baino gehiago genituzte FDMek eta sindikatuek. 2022an gainera beharginek 11 greba egun egin zituzten. Eta mobilizazio horietan parte hartu zuten hainbat langile deklaratzera deitu dituzte egunotan. Norabide aldaketa egonda Bizkaiko metalgintzako lan gatazkan, baina akordiorik lortzen ez badute mobilizazioekin jarraituko dutela argi dute sindikatuek. Ahalik eta zentral eoliko gehien jarri nahi du Eusko Jaurlaritzak Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Eusko Jaurlaritzak energia berriztagarrien inguruan dauden nobedadeak jakinarazi ditu gaur. Aratxa Tapia ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumeneko sailburuak esan du, aurreratuen dauden 2 proiektu eolikoak Labrazakoa eta Azazetakoa direla. Lehenak aldeko adierazpena jaso du ingurumen inpaktuari dagokionez eta berehala emango diote bigarrenari. ...2024aren bukaera 2025 hasierarako bien obrak martxan lirateke. Aipatzen nuen Labrazakoa zerbait aurrerago doala, plan berezia dagoeneko esposizio publikoan dagoelako, baina baita ere bestea Azazetakoa ere espero dugu izatea. Beraz, gutxi gora bera epe horiek manejatzen ditugu. Horrek esan nahi du, prozesu luzea izaten dela administratiboa, behin baino gehiagotan entzun didazue, baina badoa. Honetan, 10% kontsumitzen dugunaren 10% baldin bada sortzen duguna energia berriztagarrietatikan 2030era iritsi nahi genuen 15%. Espainiako gobernuak urte bukaeran izan duen agenda zabalean, kasik ustekabean igaro da abenduaren 27ko ministro kontseiluak onartutako dekretua plastikoaren ingurukoa, baina dagoeneko indarrean dago Hego Euskal Herrian ontziratu gabeko janari gehiago salgai jartzera behartzen duen lege hori. Plastikoa gutxitzeko beste urrats bat da, baina debekuetan zirrikitu ugari utzi ditu. Supermerkatuek 2023 honetan bete beharrezko erronka batzuk dituzte. Elikagaien txikizkako saltokiak ezartzen ari diren berrikuntzetako batzuk oinarrizko elikadura produktuei beza jaistea eta aurten indarra sartuen plastikoaren gaineko zerga berezia dira, baina ez dira horiek datozen hilabetetan hartu beharko dituzten neurri bakarrak. Klima aldaketaren eta elikagaiak alferrik galtzaren aurka borrokatzeko gobernuaren gidalerro berriek hainbat aldaketa dakarte, bereziki frutari eta barazki freskoari dagozkienak. Eta horiek eragin zuzena dute Hego Euskal Herrian ere. Izan ere elikagai mota horiek saltzeko eta erosteko modua aldatu egin dute. Hori dela eta plastikozko ontzi gutxiago, ontziratu gabeko elikagai gehiago eta fruta itxusia ikusiko ditugu erosketak egin ohi ditugun saltokietako apaletan. Arauak dio debekatuta dagoela fruta eta barazkiak plastikozko ontzietan saltzea baldin eta kantitatea 1,5 kilo baino gutxiagokoa bada.
Horrekin batera 400 metro kuadrotik gorako txikizkako saltokietan ontziratu gabeko produktuek 120 okupatu beharko dute gutxienez. Testuinguru horretan alternatiba gisa denda batzuetan paperezko poltsak edo kotoizko poltsa berrerabilgarri eta biodegradagarriak eskaintzen hasi dira. Beste doki batzuetan kartoizko kasietan saltzen hasi dira zenbait fruta, hala nola larainak eta sagarrak. Gainera erosleek beren ontzi berrerabilgarriak eraman ahalko dituzte fruta eta barazki kopuru txikiak erosteko. Hain justu abendu amaieran iritsi ziren erabaki horretara ekonomia zirkularraren ezarpenean aurrera egiteko eta 2025 eta 2030erako ontziak birziklatzeko helburu berriak lortzeko. Xede nagusia datozen urteetan plastikoaren kontsumoa murriztea da, baliokate osoari eragingo dioten aldaketen bidez, nahiz eta aldaketa handiek bereziki lehen sektorean eragingo duten. Gai aldatuta berriz, Eusko Jaurlaritzak errekurtsoa jarri du Errioxako Kontseiluaren betoaren aurka. Arabako mahastiak zigilu berriak behin-behineko baimena jaso zuen urtea amaitu baino lehen, baina uzta jaso ondoren, beraz, aurtengo uzta Errioxako zigiluarekin merkaturatu behar izan dute. Gainera, Errioxako Kontseiluak esklusibotasuna exigitu zuen eta horrekin batera eskatu du urte bat egotea merkaturatu gabe zigilu batetik bestera aldatzeko. 18an EAEko aldizkari ofizialak jaso zuen Arabako mahastiak zigiluaren behin-behineko baimena. Estatuan merkaturatzeko ahalmena ematen die ardoa zormarka berriaren barruan zabaldu nahi duten upategiei. Hala ere, mahats bilketa amaituta zegoenez, 2023ko uzta izango da izendapen berriarekin merkaturatutako den lehena. Baina hori egia izateko estatutuak onartu behar dituzte. Horretarako Eusko Jaurlaritza, Arabako Foru Aldundia eta Abra elkartu behar dira eta zormarka berriaren araudia onartu behar dute. Hasieran urriaren azkeneko asterako aurre ikusita zegoen bilera. Hala baina oraindik ez dira bildu, beraz ez da aurrera pausorik eman. Ingurumaria honetan aipatzekoa da Errioxako Kontseiluaren desadostasuna. Adierazi duenez, upategien eta mahastien esklusibotasuna exigituko du. Eta ez hori bakarrik, kontseiluak dioenez, urte bat merkaturatu gabe egon behar dira upategiak zigilu batetik bestera aldatzeko. Neurri honek izugarrizko eragina izan dezake upategien erabakian aurrera eramaten bada. Gainera, Espainiako Nekazaritza Ministerioak bermatzen du. Izan ere, Luis Planas ministroa urtarrilaren lehenengo astean beto honen alde agertu zen. Gauza horrela Eusko Jaurlaritzak gora jotzeko errekurtso bat aurkeztu du Nekazaritza Ministerioan Errioxako Kontseiluaren betoaren aurka. Bitzo Ororoz Kontseilu ordeak adierazi duenez, ez dago konpetentziari bi zigiluen artean eta biak bizikidetzan bizi daitezke. Aurten, Nafarroak fiturren helmuga jasangarri eta erreferentziazko gisa duen posizionamendua indartuko du eta azokako publikoari gonbidapena egingo dio. Turismoa izango da herrialdeak azokan zehar estandetan garatuko dituen jardueren ardatza eta turismo jasangarri, irisgarri eta inklusiborako garrantzitsuak diren hainbat osagairi buruzko mahai inguruak izango dira. Nean ere helburu jasangarriaren kontzeptua azaltzen saiatu garela. Eta, komentatu duten bezala, fiturren dagoen Nafarroko estanean 11 aurkezpen egonen die, ekitaldi edo mahai inguruak izanen die, eta 34 islari hartuko dute parte. Asteazkenean Nafarroko eguna izanen da, eta ostegun da ostiralaia publiko profesionaleko egun. Martxoaren 3ko memorialean biktimen ordezkaritza indartzea eta konpromisoak betetzea exigitu dute. Astelehen goizean onartzekoak ziren martxoaren 3ko memorialaren fundazioa sortzeko estatutuak. Martxoak 3 elkarteak ostiralean jaso zuen dokumentazioa hori aztertzeko eta ekarpenak egiteko 72 ordu baino gutxiagoko epearekin. Años
en esta iglesia, eta ez hori bakarrik, gure eraildako zeri... Herria! Esku demokratiko! Herria! Esku demokratiko! Borroka da! Bide bakarra! Borroka da! Bide bakarra! Ohiko aurpegiera azaldu zaio neguari azkenik. Abenduan eta urtarrileko lehendabiziko egunetan egunak epelak izan ziren oro har, nahiko idorrak ere bai. Joera hori nabarmen aldatu da, baina hotzak eta euriak hartu du Euskal Herria orain. Temperaturak behera egin du nabarmen eta horrek elurra ekar dezake lurralde osoan, baita kostaldean ere. Gauzak horrela, Eusko Jaurlaritzak neguko bidezaintza planaren fase operatiboa aktibatu du. Ikus dezagun Arabako egoera. Nire kasuan elurra ez bat ere gustatzen, ze bizikletas egiten naiz leku guztietara, eta orduan elurrarekin ezinezkoa da niretzat bizikleta hartzea. Orduan garraio publikoa hartu behar dut, kotxea izotxarekin ezinezkoa dealako. Baina egia da, asteburuetan elurra gogoko gustatzen zaidala, launekin jolazteko edo eski egiteko. Azkenean guztioi gustatzen zaigu elurra, baina egia da arriskutsua dela egunero kotxe hartu behar dauzu eta holan. Baina, hortontan ez du euririk egin, así que ondo torriko zaigu, ziur. Normalean bizikletaz etorri naiz lanera, beraz, bihar oinez etorriko naiz bada espada, ez? Denbora gehiago izan beharko dut lanera etortzeko, eta hori kontuan izan beharko dut, eta gero nire bizitzan, nire egunerokotasunean kirola egin ohi dut, korrika egitea, eta hauetan ezingo dut, eta beraz, gimnasioan edo piztinan egin beharko dut kirola. Niretzat bizikleta dela eta ez zait asko gustatzen euria, baina bai oso urte lehor esan dugula, eta azkenean ere eskertzen dela euri pizka bat, eta inkluso atzo bezalako eguna politak izaten dira ez ikustea nola euria etortzen den, eta elurra ikusteare polita izango da, zeren ez dakizen bat urte pasa diren ikusi genuenetik, azkenik ez dakit. Eusko Jaurlaritzaren arabera astearte arratzaldean 607 metrora jaitsiko da elur maila eta gauean 400 metrora. Nagusiki kostaldean izango dira prezipitazioak eta litekeena da itsasoaren mailan ere elur maluta batzuk ikustea. Segurtasun sailak 7 garabi handi ditu prest elurrari aurre egiteko. Bihar posible da elur pizka bat ikustea, baina ez da orokorrean ez du botako. Bihar kostaldean bai ikusiko dugu, eta gaur bai ikusiko dugu txingorra. Eta txingorra oso arriskutsua da, batez ere hori abiadura handia daramagunean autoan edo kotxe batean. Nafarroako gobernuak 3 aktibatu du elurtei aurre egiteko babes zibilerako plana. Izan ere, datozen orduetan, 20 zentimetroko elur kapak espero dira herrialdearen iparraldean eta erdialdean. Iparraldean elur maila 500 metrora jaistea espero dute eta erdialdean 700 metrora. Auritzen izan da Sandra Urra kazetaria goizonetan.
Bai, elurra Nafarroara iritsi da hemen auritzen 20 zentimetroko geruza ederra daukagu, momentuz elurrak larre guztiak estali ditu zuriz. AMTek bihar eta gaur bitartean Nafarroako Pirinioetan ezarri du alerta laranja izan ere haitze bolada indartsuak egonen dira eta elur pilaketak egon daitezkelako, baina horrekin batera ere adi egon zeren eta Arga eta Ebroko ibaietan uholdeak egoteko arriskuak egonen dira. Ebroko Konfederazio Hidrografikoak momentuz alerta horia ezarri egin du. Gai aldatuta eta euskarari helduta, aurten 30 urte beteko dira Euskal Herrian lehen mintza praktika egitasmoa abiatu zenetik. Donostiako Bagera Euskara Elkartea izan zen aurreneko pauso hura eman zuena, gerora hainbesteko mugimendua ekarri duen pausua. Gaur egun 7.000 pertsonatik gora elkartzen dira astero mintza praktika egiteko. Zenbat urte? Bai, neska. Pila bat. Egun bat. Izan ginen. Zereko zute? Eza bat. Artzuru bat. Aitziber San Romanek idatzitakoa. Euskararen normalizazioaren aldeko pausuak etengabekoak dira. Nafarroan jaio berri den zorionekoak herri ekimena horren adibide da. Ikus dezagun. Euskararen normalizazioaren aldeko pausoak etengabekoak dira. Esate baterako azken egunotan Iruñean dinamika berri bat aurkeztu dute zorionekuak izenpean. Euskararen inguruko dinamika eragile zein egitasmo ezberdinetan lan egiten duten norbananako ezberdinak daude dinamika eta manifestu honen atzean. Nafarra osoko hainbat eremutatik eta bidetatik gatozen herritarra gara. Euskaraz bizi nahi dugunok. Euskarak mugarik gabeko etorkizuna izateko etorkizuneko ikuspegia behar duela diote, eta 2000 urte baino gehiagoko irulegiren eskuak etorkizun horren ateak irekitzeko balio diela uste dute. Horretarako eragile sozial eta politikoei dei egiten diete euskararen aldeko bide komun bat irekiko duen dinamika berri baterako. Erabil dezagon zorioneko bihurtu gaituen 2000 urteko eskua etorkizunari ongi etorria emateko. Euskarari bere lekua eta prestigioa emateko eskatzen dugu. Euskaraz ikasi hasi hitz egin, txisteak egin, fikzioa ikusi eta amets egin nahi dugu diote sinatzailek, besteak beste Castillo Suarez idazleak eta Nerea Arbizu abeslariak. Euskaraz bizi nahi dute, baina egunerokoan oztopoak asko direla diote, hizkuntza eskubideak gure postakodearen arabera definitzen baitirelako. Zorionekuak manifestuan euskararen aldeko defentsa egiteaz gain, harrotasuna eta ilusioa bultzatu nahi dute. Ekainaren 10ean eginen den mobilizazio historikoan parte hartzeko gonbitea luzatu dute. Azken 10 hamarkadetan euskararen alde egon den mobilizazio herritar jendetsua izan dadin espero dute. Eta kulturan, UE Zinema Euskal Film Laburren jaialdiaren 16. edizioa urtarrilaren 25-tik 27-ra ospatuko da. Urtengo erronka nagusia jaialdira publiko berria erakartzea da eta helburu horri begira, sail ofizialean senior saria izeneko sari berria sortu dute. UE Zinema Euskal Film Laburren jaialdiaren 16. edizioan urtarrilaren 25-tik 27-ra ospatuko da. 84 ikusentzunezko aurkeztu dira jaialdira, baina 32 lan izan dira finalera pasa direnak. Hau da, 10 sail ofizialera, 10 ikasle sailera eta 12 bideoklip sailera. Antolatzaileen esanetan, eskarmentu handiko zuzendari eta lantaldeak daude lan horien atzean. Epaimai ofiziala Andoni Imaz kastariaz, Nagore Ezeiza film zuzendariaz eta Kepa Errasti aktorea eta gidoialariaz osatuta egongo da. Horrez gain, Urri Urizar mundukideko komunikazio arduradunak 3 sailetan dagoen mundukide saria emango du epaimai ofizialarekin batera.
Izan ere, 3 sailetan aurkeztutako film laburren artean giza eskubideak eta justizia sozialaren gaiak egokien zertatuta dituen film labur onena izango da saritua. Bestalde, Mondragon Unibertsitateko ikasle talde batek emango du Bertigo saria. Diru laguntza publikorik gabe ekoiztutako eta banatutako filma izan beharko da. UE Zinema jaialdiaren 16. edizionen erronka nagusia da, jaialdira publiko berriera hartzea eta helburu horri begira, sail ofizialean senior saria izeneko sari berria sortu dute. Hala, pertsona nagusiek sail ofizialeko senior saria emango dute. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Besterik ez gure aldetik, horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri. Gero arte.